Bueno, azkeneko urteetan gehien bat grabatu eta serigrafia lantzen dut. Azken finean argazkilaritza, landu nuen garai batean, baina orain gehiago argazkilaritza da erramienta bat beste grabatu eta serigrafia lantzeko gehien bat. Ehuntze lanak ere egiten ditut, baina horiek, dia etxean eroso egiten dudan zerbait eta ez didana eskatzen momentu jakin batean hori egin behar izatea. Aldiz grabatua eta serigrafiarekin bai, ezin duzu hasi eta ez bihar jarraituko dut. Jarraitu behar duzu, egin behar duzu dena segidan. Ehuntze lanekin berriz, tarteak hartu itzazket edozein momentutan lasai egiteko etxean. Batzutan irudi batzuk edo etortzen zaizkit edo gai bat edo kontzeptu bat lantzen ari naizenean, kontzeptu horrek eskatzen dit teknika bat edo bestea erabiltzea. Eta ez dakit hori egia esan da aldarteak bera den edo gehien bat den hori, lantzen ari zaren kontzeptu horren emaitza zein nahi dezun izatea. Teknika bakotxak emaitza desberdina ematen duelako. Kontzeptu bat zuk landu dezakezu nahi dezun teknikan. Gertatzen da gero norbera ze teknikarekin sentitzen den gustorago eta ze teknikak ematen dion kontzeptu hori emaitza fisiko batera edo iristeko beta, ez? Teknika bakotxak ematen duen emaitza norberak gero kontzeptua horri ematen dio, ez dakit, aterabidea edo. Ni berez ikasketak, diseinu grafiko ikasketak ditut. Eta ikasketak bukatzear, de hecho, azken proiektua lanean nengoela egin nuen. Berehala egunkarian hasi nintzen lanean, publizitate maketazioan eta abar. Eta oso gazte hasi nintzen lanean egunkarian, 20 urtekin. Eta 8 urte baino lehentxeago bestelako gogoak edo nahiak edo desirak etorri zitzaizkidan eta diseinu grafiko ikasten nuenean argazkilaritza egin nuen, nire amak ere argazkigintza egin izan zuen eta banuen hori pixka bat gehiago sakontzeko gogoardun. Eszentzia bat hartu nuen eta Frantziako hegoaldera joan nintzen argazkigintza ikasketa batzuk egitera bai. Ni berez joan nintzen argazkigintza egitera modu batean, nire diseinatzaile erraminta bat gehiago izateko eta argazkigintzan topatu nuen erraminta bat baino gehiago sormenari aterabide bat emateko teknika bat, kasu honetan. Eta beste mundu bat deskubritu nuen, eta beti diseinu grafikoa normalean, beti besteen lanak apaintzen dituzu edo atontzen dituzu edo ordenatzen dituzu eta hor aldiz nire kezkak edo nire sormena batean hortik atera zen. Orduan horria lotu nituen, hortik aurrera ja izan zen argazkigintza ondoren artelekura joan nintzen, serigrafia tailer bat egitera. Serigrafia ere diseinu ikasketetan ikasi nuen, baina ere ez nuen zabal jorratu. Eta orduan joan nintzen artelekura serigrafia tailer bat egitera, hilabeteko esperimentazio eta tailer bat egitera. Eta argazkigintzak ere eskatzen zian era berean beste materialtasun bat eta serigrafiaren bidez ikusten nuen gauzatu nezakela eta orduan serigrafiak irikizian beste esparru zabal bat. Ni diseinatzaile grafiko bezala, esate dizut oso gazte hasi nintzen egunkarian eta beti egon naiz prentsa editorialean. Asko gustatzen zaidan esparrua da, egunkariak, aldizkariak, liburuak, papera da nolapait niri erakartzen nauen azken emaitza hori, diseinurako. Eta horrek ematen dit, gustoko dudan ogibide batean lan egitea, eta gehien bat hori, izatea zure gustoko ogibidea. Ni Mikel Azuloa iritsi nintzen, Mikel Azulok zeraman ibilbide luze bat ordurako. Eta ni Mikel Azuloa iritsi nintzen artelekutik, hain zuzen. Ni lehenengo artelekutik pasean nengoen, artelekun ikusi nuen arte mundu hori pixka bat nolakoa zen, eta ze pausu egin behartzen ditun,
zure lana ikustea nahi bat zenun, eta, bueno, ez zitzaidan hainbeste gustatu. Eta, bueno, kasualidadeak, Idoia Beratarbide Oiartzuarra, artista Oiartzuarra, bera Mikel Azulon zebilen, eta ez naiz gogoratzen zehazkitze urtetan, Oiartzunen berak Idoia Beratarbidek antolatu zuen erakusketa kolektibo bat, eta gure amak lagunak ziren, elkar ezagutzen zuten, baina gu biok ez, eta erakusketa horren harira nerekin jarri zen kontaktuan. Eta ordu ezkeroztik, hasi nindun gonbidatzen Mikel Azulora joatera, bestelako ekin batzutara, eta han deskubritu nuen, horixe, artea bizitzeko beste modu bat. Elkar banatzekoa, eta elkarrekin gauzak aurrera ateratzekoa, beste mundu horretan gehiago iruditzen zitzaidan oso individuala zela, ez? Norberak berea, bere bidea eta bere lorpenak gauzatzea, ez? Eta hemen zen guztiz kontrakoa. Zen artearengatik, ez? Eta batez ere elkarlanean eta hori izan zen niretzako oso polita Mikel Azulon, bai. Bai, zaila da. Zaila da. Ze beti, bueno, naiz eta elkar bat natu nahi dezun edo zerbait egin nahi dezun zure besteekin, azkenean, bueno, bakotxak bere tanta, bere arrastotxoa edo jarri nahi izaten du. Orduan oreka bat bilatzea da zaila. Baina, bueno, segun ze jenderekin eta ze tokietan erresagoa da lortzen, eta hori Mikel Azulon ematen zen, eta nik hori gaur egun ere metro kuadrokan aurkitzen dut baita ere, ez? Bai, bueno, hori ja bakotxak dituen beharren arabera, ez? Artista bakotxak, baina, bueno, niretzako metro kuadrokak horixe du, ez? Elkar banatzea eta espazioak sortzea, lan kolektiborako eta bai lan individualerako baita ere, baina ez dakit, ez da eskatzen gero horren buelta ulertzen, da batez ere hori partekatzeko toki bat, asko ikasten duzu besteen gandik, elikatu egiten zara besteen lanetatik ere, eta ez da bakarrik norberarena sortzea, ez? Da besteen horri ere bultzada txiki bat eman alizatea. Ez naiz ni justo metro kuadrokan aktiboena, baina, bueno, niri behintzat hori ematen dit. Bueno, nik ez dut uste estanda bat dene, ez da ezerezetik datorren zerbait. Ez dakit 1960 hamarkadan hor bazegon intxisuan zerki taldea, beti egondu da Oiartzunen kulturgintzarako joera handia. Gero beranduago Pago Arte sortu zen baitare, eta nik uste dut ez dela ezerezetik sortzen den zerbait. Hor atzetik badator, badago ari bat, ez? Egia da, hori, azkeneko urtetan, nik esango nuke, bueno, koronavirusa baino lehen ere ja hasia zegoen hori loratzen, baina egia da, COVID-aren testu inguru horretan, kulturak hartu zuela garrantzia handia, denok ikusi genuen gure aizia hain murriztua zegoenean, eta ez dakit kulturak ematen zigula arnasa, eta hor bai, loraldi bat egon zen, sortu ziren ekimen asko, eta ekimen horiek eduki dute gero ere jarraipena. Ez ziren momentu horretan gelditu, jarraipena eduki zuten, bai metro kuadrokak egiten ditunak, hogeita bat aulki, beste hainbat gauza, hitzen lioa, gauza asko. Eta gazteak ere badatoz atzetik beren gauzak sortzen, eta ez dakit zehazki zer, nik esango nuke esate izut, ez dut uste dela ezerezetik datorren zerbait, esango nuke, ari luzea duen zerbait dela. Bai, ehuntze espazioa berez, Idoia Beratarbidek sortu zuen, bere garaian Beluteneko lokal txiki bat zen, eta zen, bere estudioa eta bera klaseak ematen zituen tokia, baina horra ere joan ziren
beste gauza asko sortzen, argitaletxea edo sortu genuen, biler asko bertan egiten ziren, gero metro kuadroka sortu zen eta biler asko ere horra egiten zen, eta bai Idoia, bai Oier, eta ikusi zuten eta nik ere behar zutela beste espazio handiago bat bilatu, eta hor Beko plazan topatu zuten lokalura, eta lokal horrek ahalbidetu du nolapait metro kuadrokaren filosofiari jarraituz hainbat espazio sortzea. Eta niretzako ehuntze da hori, espazio vitala. Zeren eta askotan sortzaileok falta duguna da espazioa, lan egiteko espazioa. Ez bazera batez ere hortara dedikatzen, hortaz bizitzen, zure etxeko txoko txiki batean ez da nahikoa askotan, ez? Nik serigrafiak egiteko behar dute espazio bat. Eta niretzako da espazio vitala, batetik tokia ematen dialako, leku bat. Eta bestetik, nire lana norekin konpartitua dudalako. Askotan ez dakite, ni behintzat artista bakarti bezala oso gaizkira ematen dut. Nik behar dut bestearen begirada, behar dut bestearen baieztapena, kritika dena delakoa. Nire momentu batean nire bulkada ziurra izaten dut, ez? Ze jorratu nahi dudan, baina gero prozesu horretan lan egiten noazen bitartean zalantzak sortzen zaizkit eta beti behar dut norekin kontrastatu eta hortaz aparte gero niretzat ehuntze herrirako da espazio bat ez dena existitzen herrian, adibidez erakusketa areto bat, ez dago jartzunen erakusketa aretorik, eta ehuntzek azkeneko urtetan ahalbidetzen du, behintzat urtean bitan herriko artista bati espazio bat ematea, bere erakusketa egiteko, bere lanena, eta hortaz aparte beste 21 aulki barruan beste gauza asko antolatzen dira, eta literatura nire gezi beltzak ere, gauza asko. Gehien bat, nik zerbait egiten dudanean, lehenengo eta bain niretzat egiten dut, baina hor ja bidea moztu egiten da, orduan gero gustatzen zait erakustea, eta erakusten dudanean, zerreak, bilatzen dudana gehien bada norberak bere irakurketa propioa izatea. Nik nire irakurketa, nire bulkadetatik, nire kezketatik edo datorren zerbait sortzen dut, baina badakit ikusleak ez duela nik sentitzen dudan edo adierazi nahi hori bera zertan sentitu. Hortaz, gutxien gustatuko litzaidakena hain zuzen da pasibitatea, ez zer sortzea. Eta niretzako jada pertsona horri irakurketa jakin bat sortu badio, jada arrakasta bada. Bere baitan dagoen beste kezka bati edo, ispilu bat izatea ere, ez? Da interesgarria. Ze nik artean hori aurkitzen dut gehienetan. Ispilu bat, ikusten ez du artelan bat, juten zea museo batea, eta nahi gehien erakartzen hauena hori da, ez du artelan baten aurrean jartzen zea, eta artelan horrek zutaz hitz egiten du, nolapait. Zuri zer sentiarazten dizun, da hori, zutaz hitz egiten duelako, eta hori da niretzat artearena oso interesgarria, berezi dena interesgarria. Eta hori da benetan interesgarria, ez? Nola zuk berez sortu dezu zure barne kezkengatik edo zerbait, zuk nolapait adierazi dezu formatu batean, euskarri batean edo teknika baten bidez, eta gero beste batek ikusten du hori, eta askotan gertatu zain norbait etortzea, eta niretzako honekin hau esan nahi izan dezu, eta esatezu, igual ez, baina posten naiz zuri hori ekarri izana, ez? Hori da zuk barruan dezun zerbait, eta horregatik esate dizut, ez? Niretzat interesgarriena da artelan baten aurrean
ispilu efektua edukitzea. Bueno, normalean, uda baino lehen, jartzen gara pentsatzen, datorren urtera begira, zen izango den gure egutegiaren, eta gure urte hortako pixka bat hildoa markatuko duen irudia edo. Eta, aurten ikusi genuen datorren urtean, maiatzean hitzak 1000 ale, 1000. Alea argitaratuko du. Eta ideia hori zen nagusia izan behar zuena datorren urteari begira. Eta, pentsatzen zein izan zitekeen hori gauzatuko zuena, ni Neronek bulkada berehala ikusi nuen niretzako zein zen irudia, eta adostu genuen Neronek egingo genuela. Zergatik enborra, nahi 1000. Horrek eramantzian nolabait zoitzen adinak milenarioak eta bar, baina oso argi ikusi nuen zuhaitzek bere eraztunetan hitz egiten digute bizi ditu duten horretaz guztiaz, ez? Kasu honetan, ze guratxe egin zuen halako urtean, ze lehortea izan zen, edo ez? Eta orduan badira, nolabaiteko hemeroteka bat, ez? Eta hori da nik ikusten dudana hitzan, ez? Bai Bidasoako eta bai Oarsoaldeko herrietako hemeroteka bat gure azkeneko urtetan gertatzen, ematen diren gauzen inguruan memoria bat, ez? Ni imaginatzen dut hemendik ez dakitzen bat urtetara norbait jakin nahian ze gertatu zen eta hitza aterako zaio, ez? Orduan nolapait irudikatzen dut hori, hitza da gure herrietako memoria. Beste prentsa, esan dezakegu, handiagoa edo nazionalak edo hitz egiten dute gauza munduko gauzetaz, baina gauza txikietaz guk hitz egiten dugu, ez, gure herrietako gertakizunetaz. Egia da, moztua dagoela, ez, zuhaitz hau, baina ez dut ikusten hilda dagoena, ez, ni irudikatzen dut euskara baso bat bezala, ezta? Euskararen baso horretan, guk gure zuhaitza dugu, eta, asko birmoldatzen eta ari dira batez ere prentsa eta horrela eta gu ere bai. Eta ikusten dut, gure inguruan ari garela horrelako azitxoak edo ereiten, eta noizbait, ez dakit, hitza izaten jarraituko duen edo zer, baina iruditzen zait inguru horretan, baso horretan utziko duela arrastoa, esan nahi dut beste zuhaitz batzuk, beste proiektu batzuk. Horretarako, erabili dudan teknika izan du da grabatua, kasu honetan linoleoa erabili dut oinarri bezala, matriza egiteko. Linoleoa da xilografiaretik eratorria, xilografia zen egur gainean egiten zen grabatu bat, eta linoleoa da material bat, erresagoa dena lantzeko, biguinagoa da, eta orduan, egin nuena izan zen matriz, irudi bat sortu nuen lehenengo, irudi hori pasatzen duzu matriz horretara, eta gero gubia batzukin egin behar duzu landu. Egin behar duzu erliebea eman behar diozu lan horri. Eta hasieran lehenengo estampak egin nituen etxean, eskuz, koloretako horrien gainean tinta txuriarekin, zeren eta egin nahi nuena izan zen, hori ez, gero konposizio bat egin pareta egutegirako. Konposizio bat egin nahi nuen kolore desberdinetakoa, eraberean ere gure eskualdearen kolore desberdinak ere nolapait adierazteko, ez? Bai, mendia, itsasoa, hiria, eta hori argi nuen pareta egutegirako izango zela. Eta hori eskuz estampatu nuen, prozesua da, entintatzen duzu, gainean jartzen duzu papera, eta zure indar motriza ez, erabiltzen duzu hori pasatzeko paperera. Baina gero beste estampatu batzuk egin dituen ehuntzenen, zehan badugu torkulo bat, torkuloa da makina, indar hori pasatzen. Eta torkuloan
grabatuak geratzen dira, perfektuagoak esan dezakegu, ez? Eta hor egin nuen kolore bakarreko estanpatu batzuk erabiltzeko gero beste euskarri batzuetan. Eta emaitza hau izan zen, eta emaitza honekin gero sortu ditugu beste euskarri batzuk, ez? Agenda, kuadernoa, poltsak, eta segurazki kanpainaren bidea ere markatuko du gehiago honek, ez? Batez ere ezkurroiek zeren, eta esaldia esaten du gu sortu ginen, Borbereti sortuko dira besteak, baino azpititulu bezala da etorkizuneko haziak ere egiten, eta nik uste dut hori dela momentu honetan garrantzia duena. Enborraren irudia eraztunak ez dira edozein eraztu, ez daude ausaz egina. Hemen ikusten den kontorno hau, azkenean da Oarso Bidasoko herrietako maparen silueta, mugena, ez? Herrietako mugen silueta. Eta hortik barrena nolapait da iragana, ez? Kontatu ditugun gauzak jada. Eta kanporuntz, geratu datorren hori, ez? Ez dakigu noiz arte. Eta, hau izango litzateke gaur egun gauden puntua, ez? Eta barrura iragana, kanporuntz etorkizuna. Gero, badira horrelako artesi batzuk. Ze, zuaitzetan ere artesiak ematen dira, eta, artesi hauek ere batetik badia izan daiteke, ibaia izan daiteke, ez? Sortzen dituenak ere artesiak lurrean, ez? Erroilak eta bar. Baina, nire baitan ere bazen, euskarak ere baditun momentuak, ez? Erasoak, beheraldiak, pizkundeak, ze hemen ebakidura batzuk sortzen dira, ez? Eta ebakidura horiek gaur egun esan dezakegu oso bortitzak izaten ari zaizkigula eta transmisioa eteten ari dutela, eta hori ere nolapait islatu nahi nuen enbor hau, gure enbor honetan zauriak.